izugarri loreta goiena labeaga naiz. Jaiotzen zarauztarra naiz, eta orain Bilbon bizi naiz. Artista naiz. Eta, bueno, bizitzeko irakasle lanak egiten ditut. Eta, ba ez da gizera jo kontatu. Momentu hontan, ba, nabil ustartu nahian alde sorkuntza aldia, ba, irakaskuntzakin, ez? Gaur tabakalderako sukaldean erakutzeko dugun lana da eguraldi ona bizitzan, edo erderaz buen tiempo la vida. Da, nire ez azkenengo lana, baina aurrekoa. 2013 urtean enun lana Gipuzkoako foru aldundia eta Eusko Jaurlaritzan diru laguntzakin. Eta bueno, proiektuaren oinarria edo errua da Wilhelm Reich, psikologo, psikoanalista, fisiko, bueno, pertsonai kuriosuan inguruan bueno, hausnarketa bat, eta hausnarketa ulertuta praktika artistikotikan. Gaur hemen eskaintzen dira zuen aukera, ez, nire lana erakustekoa. Ez horren beste erakusketa formatuan, ohituta gonagola, baizik eta beste, ba, bueno, itzaldi formatuan, ez? Alde batetikan piezak ez dira ikusiko, baina beste alde batetikan gehiago edo errexago da sakontzia proiektuaren nondik norakoan, bai, erro simbolikoan, bai, estrukturalian, eta nire artia edo ulertzeko eta jorratzeko eran sakontzeko aukera, ez? Donostiar edo Gipuzkoarrentzat.